egongo da zure aurrean. Saiatu zara eskuekin eten, baina ez zaizkio zure mugak gustatzen. Alekin duzu kaldatu zaizki. Lehenago gozatu eta gero lotan hasi. Bizitza luzea baino erain. Baina normal izan da badakit ezin dela egin. Berdina bat denboran horrena kaldatu zaizki. Denboran horrena kaldatu zaizki. Denboran horrena kaldatu zaizki. Denboran horrena kaldatu zaizki. Saiatu zara eskuekin eten, baina ez zaizkio zure mugak gustatzen. Alekin duzu materializatuz etereoan da. Bidean aurkitu egin gara Ongi etorri guztioi. Ordu batak eta 6 minutu, Aretxabaletako kampusetik zuzenean. Hau, Kantakatilu saio musikatua da. Euskal musika ardatz, euskal musika oinarri. Hortan datza gure saioak. Euskal musikagintzaren panoramaren inguruko saioa da honako hau.
Eta horren inguruan hobeto informatzeko, nobedadeak, gonbidatuak, inkestak eta beste hainbat sorpresa izango ditugu. Ezer baino lehen, azken asteetako nobedadei erreparatuko diegu. Bulego musika taldeak igandean estreinatu zuen aurten grabatutako dokumentalaren lehen alea. 5 zatitan banatuta, ikusentzunezko piezak talde askoitirraren lehen birako zuzenekoetako irudiak eta taldekideen hausnarketak bilduko ditu. Barbara Fernandez zinegilea izan da taldearen eta publikoaren arteko urtebeteko konexioa irudietara eramateko arduraduna. David Mendizabalen edizio eta argazki zuzendaritzaz lagunduta. Eta Bime Live musika jaialdiaren 10. urteurrena ospatzeko festivalaren berrantolaketa egin dute. Hala, urrian 26-tik 29 bitarte, Bilboko hainbat agertokitan eskainiko dituzte kontzertuak. Nazioko eta nazioarteko 75 artistek hartuko dute parte. Haien artean, 8 euskal talde izango dira. Besteak beste, Bengo, Merina Gris eta Eskakeitan. 4 eguneko programazioa aurreikusi dute 10. urtemuga ospatzeko. Hirian zehar banatutako agertokiak erabiliko dituztelarik. Ordutegiak zehazteko badaude ere, kontzertuak doakoak izango direla iragarri du Bimek. Baina kontzertu ez gain, masterclassak, hitzaldiak, tailerrak eta hainbat herrialdetatik etorritako profesionalen arteko topaketak izango dira urriko azken asteburuan. Eta Entol Sarmiento talde arabarrak ere badu abesti berria, Hauela maitea. Duela hilabete eskas kaleratu zuten kanta, eta dagoeneko 270.000 ikustaldi ditu YouTubeen. Kanta bakarrik ez, Terran Estudioko lantaldeak egindako bideoklip berezia ere kaleratu du taldeak. Inigo Etxezarreta ETS-ko abeslariaren amonaren omenez sortutako kantua da. Kantuan, berarekin bizitako momentu eta oroitzapenak biltzea izan da taldearen helburuetako bat. Ongi etorri Kantakatilu saio musikatura. Musika ardatz duen saioa da honako hau, eta euskal musikaren egoeraz hitz egitera gatoz. Gaurkoan, 2 musikari izango ditugu gurekin. Alde batetik, Deine Garcia abeslari azpeitiarra. Bere kantu berriaz eta etorkizun hurbileko proiektuez hitz egingo dugu. Eta bestaldetik, Jonan Juarez izango dugu, Etxekalte taldeko basujolea. Taldearen eta bere ibilbideaz gehiago jakiteko aukera izango dugu. Hori gutxi balitz, 3. artista batekin ere jarriko gara kontaktuan, Norreta Isa Sakara raperoarekin. Beraz, ez galdu gaurko saioa, bukaeran ere sorpresatxo bat baitaukagu zuentzat. Hau, Kantakatilu da. Az gaitezen. Eta nobedadeak bukatuta, eta gonbidatuak aurkeztu aurretik, bideo bati emango diogu paso. Gure lankide Usoa Zulueta kalean izan da gaur egungo musikaren egoeraz dauzkagun aurre iritziak biltzen eta egoera zein den aztertzen. Euskal Herrian bagaudere, bertakok ez dugu soilik euskal musika entzuten. Globalizatuta dauden kantuak ezagun egin dira gure inguruan ere. Eta horretaz, gehiago jakiteko, gaur kalera irten gara jendari euskal musika entzuten duten galdetzera eta haien iritzia jakitera. Horretarako, barra honekin atera gara. Itxaroten ari gera, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrea. Zemate jende, Euskal Herriko jendea ustezu entzuten duela euskal musika? Nik esan nuke nondik, 130 edo hola. 90%.
hemen oso gutxi, nire ustez. Bueno, nik uste dut, nik 40 jarriko nuke. Vale, erdibide pasapura behar. Oso ondo. Ze oraindik uste dut jendeak ingelesez eta gaztelaniazko musika entzuten duela, eta oraindik falta dela igual euskarazko musika gehiago entzun da izateko. Naiz eta igual, agian ez entzun gaur egungo musika, agian bai dago jendia apur bat nostalgia puntu bateaz eta antzinakoak entzuten dugula. Naiz eta euskara gure hizkuntza lehena izan, uste dut jendea ez duela asko kontsumitzen. Oker samar zaudetela iruditzen zait. Nirekin jarraitu eta benetako errealitatea erakutsiko dizuet. Euskal Herrian 81,3%ak entzuten dute euskal musika. Espezifikoagoak izateko 500.000 pertsonetatik eaen 252.000 pertsonak entzuten dute. Eta Nafarroan bestalde 52.460. Sexuen konparaketa bat egiten badugu, neska eta mutilen artean ez dago diferentzia askorik. 0,6 tarteko diferentzia dago nesken alde. Eta adin tarteko konparaketa bat eginda, ikus dezakegu euskal kantak entzuten duten gehienak 15 urtetik 24 urterakoak direla. Bestalde, gutxien entzuten dutenak 55 urtetik 64 urterakoak dira. Kalean egindako ikerketan, generalean, jende gehienak uste zuen euskaldun gutxik entzuten zutela euskal musika, baina erratuta daudela demostratu dugu. Ea hurrengorako euskaldunon artean konfidantza gehiago erakusten badugu. Ikusi dugu pentsatzen duguna eta errealitatea kasu honetan ez datozela bat. Gure espektatibak behar baino basuago daudenaren seinale? Horretaz eta bestain bat gaitaz hitz egiteko, gurekin gaur bi gonbidatu etorri dira. Esan bezala, bi gonbidatu berezi izango ditugu. Lehenengoa Gipuzkoa barnealdekoa da, Azpeitiarra. Bizitza oso bat musikari lotua. Txikitatik izan baitu musikarekin lotura estua. Bere bakarkako jiran dago orain murgilduta, berak sortutako abesti eta melodiekin. Pop doinuetan murgilduz. Aurreko astean bertan kaleratu berri du bere azken abestia, Zu izenburupean. Kanta bakarrik ez, bideoklipa ere aurkeztu digu. Ongi etorri gurera, Deine Garzia. Kaixo, egunon. Egunon. Deine, txikitatik izan duzu musikarekin harreman estua. Nondik sortu da harreman hau? Bueno, nik betidanik eukidet, ez dakit musikia ikasteko grin hori. Eta grin hori sortu zen, txikillegin nintzen eskolan, estara eskolarretan apuntatzeko asmori bezala zeuken jendeak, da nik pentsan, nik txikitatik klaru neuken piano nahi nula ikasi. Eta pixkanaka hasi nintzen piano ikasketak aurrea ematen, eta sortu zitzaiten geruo, 14 urtekin edo grin hori, nire letrak idatzi, da ruen neuzken kezka hori dana letra bidez, kantu bidez, jendeei zabaltzeko grin hori, eta hortako baita ere hasi nintzen gitarrako ikasketa batzuk aurrea ematen, eta gaur egun arte, eta junez pixkanaka nire bidea egiten, eta guain ator gauza berri batekin, eskuartian, jendeei zabaltzeko. Eta ikusten ari gara bideoetan, bagrakako jira horretan zaudela murgilduta, zer moduz doa fase edo etapa hau? Ni hasi nintzen bakarlari bezala hasiera baten, eta gero aurten Kutsakonturrek emandako beka bati esker, eukidet aukerie taldetxo bat iteko, baterista batekin eta teklista batekin. Eta guain hor gabiltza, kontzertuek leku ezberdinetan ematen, eta guztua, ensaio askokin, eta guk dakeun ensaio gelan dakeun rollo hori, eta proiektuek gustatzen zaigun jende horrekin, pixkanaka Euskal Herrien zabaltzen, izango dugu. Oso ondo. Goazen ikustera Deine Garziaren bideo bat.
gaur bi gonbidatu izango ditugu saioan, eta bigarrenari paso emateko garai heldu da. Bigarren hau bizkaitarra da, kostakoa, Bermeoko hain zuzen. Txiki-txikitan Bermeoko musika eskolan hasi zen bere musika ibilbideari hasiera emanez. Etxekalte musika taldeko basujolea da 17 urte zituenetik. Eta aurreko gonbidatua melodia lasaiago eta mugitzen bada, honak honek roka darama zainetan. Ongi etorri, Jonan Juarez. Opa, egunon. Lehenbizi, zure ibilbide artistikoan zentratuta noiz hasi zinen musika munduan, eta zerretik? Egiz esan, txikitxerik ibili nahi beti musika eskolan bebai, deina komenta dago lezuni bardin, da ez daitz esaten noiztik hasi izan nahien bez. Badaitz, 11-12 urtegaz, azkenin asko hasi izan nahi zen frikieten Red Hot Chili Peppers taldigaz, batez be basu joligaz, da bertotik sartun zandazten basu ikusaten zandotela jotie, da hor sartun zan nahien hor munduen. Lagun batzuk hasi izan duen talde txikitsu be da bertonan ginen urte pare bat, eta berton ezetu zandote zen etxekalteko lagunek, eta hortik aurrera, ez daiz, lo que ez da hasta ahora, bai. Eta, jakin badakigu 2015-etik ona etxekalte taldeak lan finak sortu dituela, eta arrakasta ere izan duzuela. Nolako izan da etapa edo arrakasta etapa hau? Bueno, ondino arrakasta bez lekidot esango, ez? Bai, egiz esan nahiko pausaude izan da, ez da izelan esan. Azikera baten guk ez gendun ikusten hainbeste publikun aldetik, hainbeste ez daitz apoiu badan, edo gainera azikera baten atagendun lehenengoko maketie, izan zen bakarrik YouTubeen, berton sartu hunde, da igual 300 pertsona edo lan ikusi izan dagoen. Da gero egiz esan guk ikusi gendun arrakastariko lan handizena izan zen abi taldie beste talde batea hazin gendunien kanta pare bat, kolaborazio bat, eta berton bai ikusi gendun, apurbete ja alginela mobidu gizau, eta algendule zeu zer politxau egin gaur musikigaz. Oso ondo. Guazen ikustea ere etxekalte taldeko bideo bat. Arteaz jarraitzen dut berez, alde zaharran sartzen, da nor da norbera. Eta bere bazko egin genuen sakonean. Eriotzaren ele zeudela ematen zua da. Eta hasierako bideoan ikusi dugu, jendearen iritzia eta realitatea ez datozela bat askotan, eta espektatiben kontua izan daiteke, ezta? Uste duzu geure buruari euskal musikaren munduan espektatiba basuak ditugula? Edo behar dena baino basuagoak? Egiz esan bidizun ikusitze, bai, nik benetan pentsaten dut Euskal Herri zen euskal musikie asko defenditen dela. Bai, nire guztiza doze azkenien da, Euskaldunek dakeu nola ez dakit sentimento batez, gure hizkuntzie eta horrekin musiki egitie, azkenien ez dakit, ez dakit hizkuntziei beste bultzada hori ematie. Eta nik uste bastante defendatzea hemen euskal musika, eta kontsumiuren ikuste diteala. Gero hori bai, gero ja igual, ez dakit, erderaz edo inglesez iteitu zuen kantuek, ez dakit igual publiko gehioa iristeko aukeri da, baina nik uste hemen Euskal Herrien bastante kontsumitzea ala euskal musika. Orduan uste duzu egoera honean dagoela euskal musika? Bai, da gero be, ez daitz, azkenien herriko txaizekaz, bertoko lekukaz da garitukaz, pilo bat apoieten da, pilo bat opzio dauz, entzuteko, ikusteko, da
Osea, nahiko apoieten dauek bertoko soziedadiek, bertoko musikuek aurrera egiteko gauzek daulan. Bai, guztiza, osea, daude programa ezberdinek, zure musikie publiko iteko, eta gero herrieketare beti kultura aldetik asko laguntzeigula. Herri batzuk gehiago lagunduko da, beste herri batzuk gutxio lagunduko da. Baina nik uste, eta gero baita ere estiluen arabera, rock estiloa adibidez gaztetxetan gehiago kontsumitza, orduan hor aukera gehiago daude, baina gero pop estilotik ene beste festival batzutako aukerire badaukezutenik. Uste, aukera zabala da, hola, ez dakit. Eta, pixkat, garaietan zentratuta eta gaur egungo egoera ikusita eta lehengoa, uste duzue babes eta respetu berdina daukala euskal musikak bere garaian badidez, 80. hamarkadako garaian edo Uste dut, bai da ez, dauen apoiua orain ez bardine da lehengu baino. Lehen egize da, bai existeten zan dizela, nahiko talde gaur egun dizenak oso ikonikuek eta holan, azkenin asko marka dauinak, bai gaur egun dauen mugimendue antxine esan egoten. Gaur egun, hori, deinak esan dauena, alzutopa denetarik euskal musiken arluen, da dauz pilo bat talde, pilo bat motatakuek, eta jentik bai konsumiduten dauz, igual gizau dauz repartiteko, bai, nik ikusten dut bai existiten dela hor movimentu eta horreztenie bai dule aurrera gaur egun be bai. Bai beste modu baten ikusitxe. Zer lehen igual gehizau zan, hori errepresio moduko bat sentiten salako da musiki izan, askoz be ez da agresibo hau edo mingarriz hau jentintzako da gaur egun da beste espresio mota bat ja heldu de punto batera, non benetan disfrute itzen dut musiki ezain beste bakarrik beran signifikaue gaitxik, eta hizkuntzei signifikaue gaitxik, sino estilo gaitxik bai. Hori, eta baita ere, kontun hartuta 80. hamarkadan gatu zen, Euskal Herriek pasaduzun egoera horretatiken gatu zela, orduan ez dakit, komplikadoz da baita ere egoerie, eta horten ja musiki da, euskal musiki da, ez dakit, beste ozein hizkuntzatan pertsona batek dauken espresatzeko modu bat bezala. Eta hori da, aukera pila badaola, eta dauzkezula 1000 estilo, 1000 modu, musikaz gozatzeko, bai, kontzertutan, gero baina Spotify, YouTube, da horrelako plataforma digitalak sekulako aurrerak adi eman debe, lehen zan, disko bat zen euken, eta disko hori eroste zenun, da igual disko horrekin zaunden, 2 hilabete kantu horiek repetitibun haitzen. Orduan, nik uste modu diferentetan gaudela, egoera diferentetan. Honen inguruan egin dugu esperimentu txiki bat. Bost gazte bildu ditugu eta jarrizkigu bost euskal kanta eta gaztelerazko 5 kanta. Eta ikusiko dugu aber zenbat ezagutze dituzten gazteleraz eta zenbat euskeraz. Orain, joko txiki bat egingo dugu. Momentuko 8 kanta erakutsiko dizkiegu kaleko jendeari. 4 izango dira gazteleraz eta beste 4 euskaraz. Ea zenbatak egiten euskaraz eta zenbatek gazteleraz. Goazen! Nik ez dut zautzen. Nik ez. Usta dutla. Bai. Bai.
hau adibide bat besterik ez da izan, eta ikusi gu gazteen artean, gazteleazko kantak gehiago entzuten direla edo horrela ikusi gu, euskarazkoak baino. Eta honekin galdera bat bota nahi dizuet. Uste duzue euskal musikagintzaren esparruan eta Euskal Herriko egoeran jarrita kanpotik datozen kantak gehiago entzuten direla edo eragina daukatela hemengo kantak gutxiago entzuterekin? Bueno, egiz da, azkenien errezago edala kanpoko kantak entzutie jentintzako, zelan da, euren ez bakarrik publiko gaitxik, sino ja bakarrik bertoko soziedadi gaitxik. Ez da bardin, eitxe kante bat espainolez, nondakizun zeure publiku askoz behan dizau izango dela. Eta orduan, apoio gizau emoten da, publizidade gizau emoten da, errezago helduten dela bertoko batentzako, ze azkenin ja bakarrik gauze limiteta 2 milioi pertsonara. Orduan, hor ja ulergarriz da erderazko kantak errezauek izatien txuteko jentintzako da, bai, ez daitzu, beste parte batetik. Bai, pixka, behak izan dunakin guztizadoz, erderaz kantuek konposatzeituen horiek badakide publikue, mundu mailan ezin da konparau Euskal Herriek dauken publiku edo euskeraz kontsumitzen publikue, berderaz kontsumitzen publikukin. Eta gero aparte hor sartzeiela genero batzuk, reggaetoi eta olako gauzak, eozein pertsonak, pertsona ingles bateke igual kontsumitzeitunak. Eta nik uste Euskal Herriko, Euskal kantak da hortan nahi dila, pixkat behaien betiko Euskal Herriko kanta klasikuek hortiken pixkat ertetzen. Gero be, okinbide kontuen, imposible da musika estilo batek publiko neuneko uneri heldutia. Ez, da, zeure publiko objektibu badan, Euskal Herrize, Euskal Herrizen alzara heldu euneko laro gehiera, bai, Euskal Herrizen euneko laro gehize, ez dako zer ikusirik Espainia maien ja ez du hartungo Latinoamerika, Espainia maien bakarrik euneko 50 adibidez. Orduan, askoz be bai, hor zentzudako bertoko jentiek igual gizau ezetutie kanta espainolak euskaldun batzuk baino, bai. Bai, hor baitare sartzea musikiteako momentuen ze publikotan nahi dezu nahiago. Bai. Eta horrea jotze baldin bazu, minimamente badakizu zure proiektue zenbat pertsona jaiako zaien edo zenbat pertsonai etzaien guztauko o lo que sea. Bai. Eta ze uste duzu egin behar dela euskarazko kantua gehiago entzuteko edo jendeak gehiago gozatzeko euskal kantuekin? Nik uste hor artista bakoitzek behitu erdula behai gustatze zaiona da, behai benetan betetze jona eta gero ez pentsau hainbeste noa jaiako zean o zenbat pertsona jaiako zaien ze azkenien zukitezun horrekin gero ateatze zaizun bukaeran ertetze zaizun single edo EP horrekin guztoan berdezu orduan. Nik uste, ez dakit, zenbat pertsona naheldukoan ezke hori inok ez daki. Eta orduan, ez dakit, nahi pixkat zeitez, zaiet. Guztizadoz, azkenin musiko baten filosofizen giz hautsun bidez, otia adoz zeure musikigaz da gustora berroregaz, jentiri guztako badatxon edo ez baino. Azkenin, zuk disfruteten bazuen zeure musikia gero okingo zu zeure publiku, bai, nahiz eta gitxi hau edo giz hau izan, hori da benetan importaten dagoena, azken puntuen, ez? Ze gero zuk holtza gainin zuk interpreta berdituzu kantu horiek da, zu benetan ez baldin mazaude komodo itezun horrekin, hori ez denaiun zeitu nigertzen. Bai, bai. Zu jende batekin iotze baldin mazaude ez denaio, ez zaudena komodo, ez zeana ondo ematen, zure taldekidekin hori gerritea eta kantuekin iguala da. Zu hai baldin mazea gauza bat interpretatzen, benetan ez dezuna sinisten hortan, ja hor, izen laike ez dakize kantu munduko kantu ikonena, inglesez zinet ez dakizer, baina ikuste baldin mazea, ez dena joa jo, eta hau gaixoa monea jo da, eta zertan nahi, eske... Bai, eskalan da, azkarnien. Eta, horrekin batera lehen gaipatu zu ere, euskal musika tradizio horretatik pixkat aldentzen ari dela eta gaur eguneratzen, ezta? Uste duzu euskal musikari zerbait falta zaiola oraindik gaur egunera gehiago heltzeko edo badagoia bidea eginda? Nik uste badaukela jendiek nostalgia puntu bat, ez dakit euskal kantak, euskal musikagintza hori nola hasi izan ikusita,
nostalgi puntu bat, baina nik egiz esan ez dut ulertzen hori ze. Ez dakit, Euskal Herrien beste hizkuntza batutan genero pila lantzen nahi den bezala, nik uste Euskal Herrien jendikin laikela hori, eta ez du zertan pertsona batek hori kritika berrik ze askotan. Euskal Herrien kantu batzuk ertetzei eta bezkia honek ez dakiz ez hartu dion, eta izu, gogu baldin bauk artistiko horiteko zeba ez du baino. Ni ez dakit ez dut. Bai, egiz esan, gainera, apurbet galderi gazileta, gaur egun pilo bat talde dau sortuten, modu ezbardinetakuek, da probaten, por ejemplo, J. Martina lehen imin zuiena, da justo izan dela bat benetan zetu dauina, hor nahiko innobe dauie antxineko euskal musikagaz konparata, da ez dinot hobi hau edo txarra hau edanik, bai ikusten dela euskal musikek bakola beran joerie, da badauela zeu zerraitzen, oza ez dela beti denpora zuen lehengo musikie. Ez da dela estankatua. Bai, alan da guztiz be, lehengo musiki be asko apoieten da, bai, da hori daku sorte bat, beste modu baten, igual esena hainbeste apoieko, edo gizau galduko lek izana. Oso ondo, eta ja, bukaerara hiltzen, galdetu nahi zu eta ber zer referente dauzkazuen musikan, bai, euskal musikan edo mundu mailan ikusita, ea zeintzu diren. Nik hemen Euskal Herri mailan, izango nituzke, bastante mitikuek dira, baina, Nizaro, Idoia Zurmendi, nire estilokin bat datozen, oiek. Gero baita ere, nire azkenengo kantu hauetan elektronika pixkat eta digitalizazioa jotze ben instrumentu batzuk eta sartzeko aukeri izan dut. Eta, ez dakita, geroia internazionalki, beti galdera huitei bet, ez dut jakiten zer erantzun, eta hainbeste musika hitzet, izenak astu iten eskit. Nik egiz esan, nik asko mamadot hori azikera baten estatu batuetako funketik daulan, bai, holan talde moduen gero etxekalten pio bat zentra gara Kaliforniako post-hardcorrien adibidez, Tuxe Amore, Basement, Aquasun, da alako talitan. Bai, gero Euskal Herri maien bebai, bai okintzuz geure referentiek, adibidez, Ken Zazpin lehenengoko diskuek asko mamaduz, Gatibun lehenengoko diskuek bebai, Berritxarrako Zorik, gero Espainia maien bebai, por ejemplo, daku Viva Belgrado, asko mamadu musiki bai. Bale, orain debate honi amaiera emateko hirugarren gonbidatu berezi bat aurkeztuko dugu. Ez dugu gurekin fisikoki izango, baina berarekin, bere iritzia entzuteko aukera izango dugu. Eta bera da Isa Sakara, bermeotarra ere, raperoa, eta goazen entzutera euskal musikaren inguruan ze iritzi daukan. Ustez bai entzuten diez kanpoko abestizek, Euskal Herrikoek baino gehiago, hemen Euskal Herri zen. Eta beti entzungo da gehiago, ze geure gizartien gerota gitxiago eitzen da berba euskeraz, beran erabileriek, gerota gehiago galduten gabiz, eta hori ez da nuk inventadoten ez ebez, egunkarizetan eta gertu dezen lan hasi den bajaten gerota gehiago. Hortik abiatute ja, jentia gerota gitxiago erabiltzen dago euskerie, por lo tanto, gitxiago lertuten dau, gitxiago kontsumiten dauie. Euskarazko produktu, bai musikekuek, artie generalien eta dana. Gudot gehitzu, gaur egungo musiki generalien asko evoluziona dela, eta geure musiki Euskal Herrikoa honino oso oinarritute dauela kanon batxutara gure gauzek esateko moduek be honino iraganekuek diez. Eta honegaz zer dut esan, Euskal Herriko musiki honino ez dela evoluziona inbeste. Adibide klaruet da, June da, untzako kantantie, bakarlari moduen hartu dauen fasetie, eta musika elektroniko eitzen dau, euskal folklore horregaz batunde. Beran abesti bakarra data dauena, Tomorrowlandera edo, como se llame, leko horretara llega da. Eta hori da kristolako festival elektroniko bat, eta osagot esan, aldala, ez da gauze utopiko bat, alda, ailegar kanpora. Bai, jentieko nino asko kontsumiten dau kanpoko eta gauzek asko aldatu bidiez. Euskal Herriko musiki gehiago kontsumiteko Euskal Herri zen, kanpoko Euskal Herri zen baino. Gauzi dabe bai, Euskal Herriko musike komertziala popa dela, eta hori popa oso oinarritute dauela geure folklorien. Eta betiko da, esaten badotan gaztelugatzen aurkituko gara, musu bete mongu, hori Euskal Herriko jentieri bai representako etxo. Bai, kanpoko bateri ez, obviamente. Ni pentsaten dute bebai hizkuntzi gazitzen dizen sakontasun gauzek eta larritzen dagoela janburuen, bete gauzek esplizito esan edo lo que sea, galduitzen da txispeltsuen, momentoko txispeltsuen. Bai, ni pentsate dut herramientak eta baliabideak bakuzela sobran,
eta gero eta gehiago notaten da. Urteten gari zen talde barritzekaz, gero eta urruna bai egaten gara. Aipatuteku da, Euskal Herriko talde asko kanpoen entzuten dizela gehiago, Euskal Herri zen baino. Orduen ez dakitz, jentie badauz musikarizek eta kristolako artistek eta artistak ailegaten, eta ni pentsatu eta hau panorami gitxika aldatuten hasiko dela eta aldatuten hasi dela. Niri ez da, pareziten euskal musikari zeuzer falta atxola. Nik ikuste dutena argi eta garbi da euskal musiki orokorrien oso oinarritute dauela geure folklorien, den ezagutena. Neuk pentsatu bertan dauela problemie. Baina nik ez dut pentsaten zeuzer falta atxola, sino que moduek aldiez aldatu eta baliabideak eta danagakuz gauzek aldatuteko eta esportateko mundure generalien orokorrien geure musiki. Bakarrik da ikuspuntu aldaketa bat eitzi. Bueno, eta honekin bai, Isa Sakararen iritzia jasota, amaiera emango diogu gaurko tertuli honi. Eskerrik asko hiruei gaurkoan hemen egotegatik, eta, bueno, musikaren inguruko zuen iritzia hain zabal emategatik, plazer bat izan da gaur egotea. Eta, bueno, esan bezala, gaurko sorpresa daukagu prestatuta, eta horrela izango da, izan ere, Deine Garzia izango dugu kanta bat abesten. Bueno, zer abestuko diguzu, Deine? Bueno, zu singela abestukoet, bueno, Laizter ertengo un epien aurrerapen bat, eta bueno, espero gustatzen. Ondo, hartu zuen lekua neduzunean. Eta, bueno, honekin bai. Honekin amaiera emango diogu gaurko saioari. Eskerrik asko gaur ere gurekin izategatik eta hurrengo arte. Hau izan da Kanta Katilu, nahi duzuen arte. Faltsuan